taldean ez gare, ez? No sé qué se entiende. Thank God that the brothers on the rise now. Gabon gaztiek, zer moduz zaudete, ondo algabiltza. Ondo pasau dugu zubi handi hau. Baten batago ja mobilarekin. Bueno, Ez da asmatu, zuzen ipintu. gaurkoan ere, zein dauka gurekin guren Neo, hemen ez dala falta partida bat bez. Hombre. Ez da, esan zehose, Neo, esan, bota. Bota. Buah, Bueno, eta Tres. gaur ere gurekin, gure Arlak filosofo estoiko jauna, bueltan da Gabon, Dan. gurekin. Kaixo, Gabon gato. ikusentzule hori. Gaur ze dakarkizu gure gana, a ber. Bai, bueno, zera ez, ez bada nik esangot nondik ateratzen duten gauzak zen, bueno, azkenean beste pertsona baten lana da, eta bueno, dago Espainia mailan nahiko fama daukan podcast eta, bueno, komunitate bat dala Pepe García El Estoiko podcastekoa, ez? Eta, bueno, Publicidade pixkat. bai, azkenean beran lana nago aprobetxatzen hemen nitxeko, así que uste dut, zuzenena dela, bintzat komentatzia. Tardan, beran newsletter batetik, hori, estoiko famatu baten esaldi bat, ipineko hau Marco Aurelio izan zen, Romatar enperadore bat, eta, bueno, besteik gabe esenretzeko gehiago, esango dugu gaurko esaldixa. Lasai, enredau nahi dozun dana. Bai, bueno, azkenean pixkat, ez? Bai, pixkat kontekstuan jartzeko edo zena gabizen berbetan. Ja, bueno, esango dugu esaldi bat, eta aber zuei ze eragaiten dotzuen, ez? Edo ze interpretatzen dozuen. Bueno, esaldia betiko moduan, erderaz esango, egun ematen igual hartuko lana itzultzeko bai. Ja, bueno, en cada una de tus acciones, pregúntate, ¿qué dice esta respecto a mí? No me arrepentiré luego de ello. Esan bezala, Marco Aureliok esandako esaldia. Sí. Berriz. En cada una de tus acciones, pregúntate, ¿qué dice esta respecto a mí? No me arrepentiré luego de ello. Osea, que akzio bagoitzaren galdera, gure akzioi galdera batekin. Da nahi dago esan. Bai, azkenean nik uste dut dala, hori, edo zer gauza itxen dugunean, pixkat pentsatzeko, ez? A ber, ondo indogun, zena dan, edo ze egin baino lehen. A ber, Neo, bota, a ber, ze Hori. Egin baino lehen gauza pentsatu behar dira. Eta ez egin a lo loko. Bueno, nere moduak. Bai. Vale, bueno, hori ondo osan, ez? Igual, dana pentsau barik ez itxia, gauzea da, lehenengo pentsau eta gero egin, ez? Ondo ongo zan. Jende asko, gaur egungo notizietan ikusten dugun gauza asko gainera, pixkat
nahiko gogorra dare gaur egun, eta igual gauzakin baino lehen hau pentsau inbiadia, eta, ez? Gaurko Hori da. gatazkak eta dauzkogunak igual lehenko izan biako zan pentsau, eta jakin, ez? Bizka reflexio hori egin, eta esan merezi dau, ez dau merezi, ez dakit nopetxera egosku, ero ez? Hori da, edo gerturatzen dozku gu nahi dugun helburura, edo nahi dugun pertsona izatera, Bai, gure, ez dakit, guri zeuzei, ez dakit, guri azkenian bakoitzak bere burua galdetzia, ez, gure akzioak ondoraren ala ez, eta horrekiko, esan, gauzak ondo itxen nau, gauzak gaizki itxen nau, ero, ez dakit, hori da, ez, más o menos esatia nahi zinuena, ez, hemen gure Marco Aurelio emperadore jaunak esaten zuena, ez? Bai, hau, bera, imaginatzen duzu, ez? Epokaretan, izango zen, berrez munduko pertsona boteretsuena edo boteretsuenetariko bat. Baina beti zegoen bere burua kuestionatzen eta hori saiatzen gauza zuzen egiten, esan usten luxutan eta esan galtzen eta, bueno, baiko eredu on bat, ez? Hau, Marco Aurelio esan Gladiator pelikuna agertzen sana? Ez. Ez dakit zein zan, aurra zan, jode, bota, bueno, biratu aldou... Biratu aldou... Zan pertsonaia, River Phoenix ez, Joaquin Phoenix ez? Ez, baina Joaquin Phoenix esan, hori bere semia izan zan. Semia, Marco Aurelio semia izan maz mujerregista eta hola, bai. Gauzia da, haitxa nahi zebala, ez? Pelikulan ikuste detena, ni ez dakit historia hori, baina pelikulan ikuste dena da, bera nahi zebala emperadore entidade hori kendu eta boterea herriari eman, ez? Horregaitzik bera hil baino lehen esaten zeban bestie bere generalai esan azkenengo momentuan bera juten danian boterea herriari eman eta efektiboki, Richard Harrisek antzezutako papelean Marco Aurelio eta bere semea Komodo. Joaquin Phoenix antzestuta, bai. Bai, beitu, hori nik nintzen gogoratzen. Hemen batzuk nahiko zinefilua gara, eta gauza batzuk geratzen jau, nahiko tontotuta gelditzu gau, baina... Pelikulak, pelikulekin asko ikasten da. Baitu, agian berrikuspen bat mereziko zeban pelikulak ikusteko pertsonaia hori zela... Ala ez, baina igual trasfondo magiko hori dauka, ez? Ez daite subkontautako hori, ikusi eror zela reflejatzen dan bertan, ez pelikulan bertan. Gladiator pelikulan. Eta baina esan dabe bigarren zatixa daula, baina nire ustez hori espada behitzen, hobe. Nik uste asko, pelikula edo obra askotan hobe dela bat ona ina utzi, askotan... Hori Oscar asko irabazi zeban, eta telesaia asko lusatzen dituzte eta gero ja ez da berri. Vale. Bueno, Lato, oso ondo, gaurko zure aportazioarekin. Aurrekoan oso ondo ibili ginen partidetan zubarik, eta ez da unai esan. Logiko. Keba. Bueno, gaur zurekin batera, uste tokatzen dela partida gogor batzuk, ze lasto ez dago gaur. Falta da, gauza pertsonalak dauzka itxeko, esaken beraz, urrengorako etorriko da. Esazarretu, gure publiko maitea, baina urrengoan bertan egongo da. Vale, bueno, oine partidara. Bai, eta
Ze. zein da gure plana historia honek historia asko ez daka, baina hori, mapak ordenean egitea danak edo... Bai, poliki ju nitzen, akto 1, akto 2, akto... Más o menos, Oso ondo. aurrekoan gelditzu ginen, ez da itelfuen lekura, jun ginala, eske ez da lasto, hemen emirentzia hau. Así que guazen behiratzera, guazen partidara, eta hor bertan ikusiko dugu, nun ginen, nun garen, eta nora guazen. Venga, guazen, tope. Vale, ez nago taldean, ne? Ontxe gehituko Orain. Ontxe gehituko zuet, Egin dut, uniéndose a la partida ya. Ah, bai, que gamberro... Baina hau leike ya, nikin leikeet. En línea dauzka, Arlak, gehitu. Ez, gehitu dutzut, Arlak. Agertzen jatzu dela, ez? Ba, ez dakit, igual Steam... Steamen, bale. Bai. Bai, neuan jokoan bertan zain. Baina gehitu dutzut. Bai, ez da, bai. Vale. Horre, talen adarraren gotorlekuan. Vale, klare. A ber, inginuan. Aurrekoan inginuan, Hales Kourgen bosa akao ginuan, eta gero jun ginuan Atel Jeun. Ez da, uste dut esan zebala honek, elfo ilunen gotorlekura, ero lako zoze, jun ginala, eta bertan ibili ginean, hola, kanpai bat bota ginuan pikutara, eta gero tanke batzuk, gero katapulta batzuk botatzen ibili ginean bebai, kainoi batzukin, eta oin tokatzen da, bosa. Akto biko bosa tokatzen. Así que bertara joango. Ja dano garen pres gaure? Bai, ez? Venga. Bala, rekluta, ez da? Bala, marcha. Epa, Guazen. Gazen lagun, no? claro. Ez dakit. Bala, nora Ui, da? Manhat? eman berriro. A hard life for an unflinching purpose. It may trust placed in Vale. Bai, Acepta. Acepta. Orain bai. Escupeta. A large chunk of Clan Festa are currently camped down in the ruins of Karak Knoll. Now, Skaven are Skaven. paranoid little Skaven. buggers, so you're going to sneak Skaven? in, kill their warlord, and I watch am the a chaos Skaven. unfold. I'd love a full-scale civil Los war, Shagos. but at the Ah, very ese es least, más I think we'll delay the Dira war Shagos. to Pacificate. Ez dira Arratoiak, Don't look Joa. at me like that. Baizik. You Ez, know you'll arratoiak. enjoy it once you're Giza there. piztiak. Giza piztiak dira. Ez, giza piztiak. Giza arratoiak. Vale, zeinekin goia. Con alfa oscura. Traizio. Pico y pala goia. Vale, una vera a la hortik. Hortik ezin da juntu. Hori bukaera izango da. Ez? Loka. Itxura hori dauka. Bai, horra itzuli biako, bukaera. Yeah. Vale, Karaknol. El lugar Karaknolera. make haste to me. Ez, hori bat. Hemen palanka bat dago, baina ez dakit. Txoine. Komeniko dan... Cago en la reina de Chipre. Ez abiste. Txoine. Handare bitxito bat. Hala. Hala. Pum pum. His life dims, and your shot claims its victim. Qué victim. Se esatez. Ja hiltzen zarete jendie? Arratoia bakarrik. Ez abiz. Vale, venga, guas. Topera. Hala, listo. This Ala, place has la been in liada. Skaven hands for how long? And the mechanism still works?
Here, a potion. Hor posio bat. Hemen psikologa da. Ematen dau zure gotorleku bat, ez? Bai, Hotxena. Ba, chaval. Y we are the best, tío. Me parece el Mario. Ala, kaixo Vale. aimacho. Porque viegas. ¿Mm? Una de luna. Galegos del pueblo. Ahí está. Harrapatu egin dauka. Vale. Zela indozu. Nik ez Igual dut, botak lagunduko zotzan Bai. Kerilianek. Hemen dau posio bat, no daukazu. Look at this. Botak bastante ondo. Sails in holding glory. In ruin. Aiei. Jaue moduan akauta. Ala, Throwing bomb. All right. Come on. Kill. eta beste aldeian, zeu zegoen? Zebe ez. Xaguak hortik atzetik etorriko dira hor. Suposatzet. Han eskabenak eta bai. Baina ez da helduko. Espera, güey. You are the best. Beiratu a ver, Daren, sigue la ruta. A ver, liburukero da. Bai, askotan artelanak eta liburuak. Big worshippers nearby. I could smell them a Kontuz mile. horretan. Time for a bit of shielding. That smell. Que pai. Atxetik. No. Good. No, sir. No heretics safe today. Txabiste. We call a fire rat. Pai. Nire atzetu zetu. Baina zen badaude. Bat, zagal. Mundu gurten dituki. Johnny, I'm at the bridge. Zela da, Por la horda. Por la horda. Ah, es Neo da de la Alianza. Txoin momentu bat. Hemen dago... Zeo ze zegoan, sekretua. Nora, jo, Hemen goian. zu bakarrik. Geldi hemen. Baten badato. Hemen sekreto bat zego. Nahi bozu egigo, na, baina. Hemen ate batzu dare, de los enanos. Liburu satanikoa. Gorri moritxua. Hartu dut liburu sataniko bat. Ni, segundutxo bat, egiten behar naiz, Elastar. Vale, venga. Igueltatzen Txiz. Dauka liburu sataniko bat. Hemen ze, hau ze Ah. da. Xagu satanikoa dauka. Hemen. Vale, ganoia atzera. Hartu dut liburu sataniko. Olo, dauka begiak eta dana. Ba, txabal, honek puntu asko eman biozu. Eta hemen betik, ze dago? Usate. Ez. Ni beti jungo naiz. Hala. Ah, hemen kofre bada. Bandages to be had over here. Dale, hartu dut gauza bat. Zegoen. Ese behontxe noe agora. Zegoen ese behi. Posio bat dago nahi bozue. Ah, igual posioa erabiltzet. There's a backstabber scampering nearby. Ah, baina hau erua tia. Epa. Laguntza. Eskerrak. Ja.
Bai, liburu satanikoak itxen doztana, da nere bizitza txikitu. Bai, Poison rat dead. ale torri. Ja, bator Latman, ala ez. Oraindik ez. Hago esen aurrera utzun torriko. Bueno, eske satanikoa da etortzen harrapatzen. Ja, Hor posio bat emute hau daola bizitzak. Baina danok dauko bizitza txikituta. Liburu honekin, bai, ez? bai, Sare pixka- nire eta erdia. Jo, pilikolo nago, bai. Hartu posioa, hemen dago beste posioa. Baina, non, markatu. Healing draft here. This looks like the way down. I hear the wolf fire slam. Cover it. Amen. What's your healing draft? Su madre. Manekien. That assassin will trouble us. Ze, harrapa dutza? Bai, lato. Arlak. Arlakin. Jak. Venga, ondao. Txisauria. Se entzuten da. Uste temporada kendu horrema. Abarkatu, etxeko Taka gauza. bindozkue berriz. Zure zaino. Bai, bueno. A ver, banoia aurrera entza. Euskate... Madarikatu indozte. Ez, daukazu bizia txikitxaga, ze daukaz, ze hartu dut liburu magiko. Garri morillo. Memorio sataniko. Non entzun beharko ga, Even a dwarf needs tending. Jarraitu beharko gara, pero. Lehenik. Down we go. Artela, na. Ja. Zano gare, ez? Bai, ez daukatena da balak. Bueno, baten bat Baina- animatzen bada, ba, aki. Nungare. Espata ona daukat. Zakun beharko hemen bere. Bera, Uste bai, Ni baroa. Baina, itubuak Ni kobrezkoak zein izango dira, ala ez? ba, igual hemendik Ez, bakarrik zan Eh, balak. tipo loko hori. non zaude. Amen. Zu bakarrik. Healing hat. Loko, ez? Pentsau barik. Bai, barkatu berriz arratxo berdin ontxena. To proceed, we need to make some adjustments. Ba, ez zeukan, ez Hang on, zeukan. Warwick. Bakarrik I'll zeukan give this posio. potion a go. Ni posinioa nahi dit. Ez dauka posioarik. Hemen dago batez. Ben. Hartu eso. Kofre magikoa. There's a fire rat nearby. Hemen dago grimorio. Ni grimorioa. Oi, zer egin dut. Kaka. Zein dozu. Krist. Bother. Hala. Latman hona etortzen basan. Bai. Hemen dago azten. Uste dut erretzen dagoela. Eta hartu indabe, Arlak el inhumano. Hala. A ber, datorren. Ezin dugu hartu, bien artean. Zin nabultzain. Mm. Nabultzain. Traspasa bitxe. Salto egiten.
A ver, dator, ja. Ascensoran garela. Ladman, todo por un sueño. Bueno, Ishawa berriz etorreko dira eta ikusiko. Elfa oscura. Ikusi begi sataniko. Hala, ze dauka. 3 fletxa botatzen ditu. I hear an assassin. Hala, batoz. A dead Guatza, my ba. favorite sword. Vale, balak. Txinez balak eman duzte. Arlak. Teleporte. Gua, batoz. Batxiki datoz. Hemen ditu. Eta, buah, Well, takes a few months to get everything flowing the way it should. And just take off that thing of ale you down last night. I think it's one night. Arlak, laguna garela. Ah, you're another truly. Eta berakoekin honek gara. Arla? Arlak, nun zaude? Gurekin nahi zaitugu. Bestela ascensorera goaz. Bea Chromecast. Sí, acá Chromecast. Chromecastera joan nahi dugu. Lato, aunque telefonoan egonero, ez da telefonoan egon. Berakoa du latoman. Aizkolarie. I eta, karo, eske ascensoran juten maga igual. Bakau, ez? Bator. Kaixo berriz bai barkatu, hori mundu errealean, badaizte boikoteatzen partida. Bueno, sendatu, boikoteau ez dakit baina, sendatu. Arm yourselves. We must not Hor dare bi posio, bagatozela berriz. Berriro? Torre ascensorera, tío. Bugger! A hook rat! That warfire rat won't give us any more grief. Ascensorera etorri ona. Ona, askar. listo. Eman. I Ameli. Ez da ascensoria, sana, guztia, ez zuen ascensoria. Ez. Zer da? Contraption has done its work. Hortarako puerta. lehen abitzen duen. Us do La puerta del infierno. Zabaldu duzu. Las puertas de Boris. Bai, gorazten da, zagartzen da. Aspaldiko... Hemen brebaje kuratibo bat, Rebaje curativo. Neo, sare... Vale, edango dut eta hartuko dut, hau, eta listo. Hori da. Rebaje magiko. Gaur ikasi dut hori, bizitza hori urrituta dukoguna dela Grimorio hartzeagatik. Bai, baina hori honi bez. Ez que Grimorioa dauka begitxak, ez da bestian liburuan Ez que dare bi liburu moduan, dare tomo eta Grimorio. Gero da bukaeran, aurrian pikutan. ni. Zu azkena etortzen eta lehengoa. Seguro sentitzen izan eta aurrera bota dut. Atzetik. Egun dago hori. Ya está, hilo. Bai, una jauzi. Eka. Batoz, kontuz. Linda. Eta mendik igotzen baldin badean eta. Igotzeko hori. Globadia. Wow. Globadia Raelia. Zagin dago.
Dauka, World War Z-ekin antzekotasun batzuk. Joku klasia. Bai, baina bai dare etxai berezixak. Un sabete. Ahora, haz loco, vea. Venga, garo, venga, hausi. Isiltasunez. Garbiketa. Same cause. Aniquilazioa. Nahi dugu. Zela soy este? No. Buah, chaval. Envenenatu. Sendatu, Ondo? Vale, a ver, oin ikustera, a ver, zeu ze dago nortiziar. Ze gauza mordua dara hemen ikusten. Las catacumbas de lo inapropiado. Txa. Hemen xagu bat. Seguro. Esa ratoia. Jaja. Hortik ezin dozu egin salto, ez? Ez que Dartxoak gara. txikixia naiz. Aurrera lagun. Binan, aunque sea, Ni neokin Bueno, espera que bota ez dugu kontrolatzen zinekin berean. Neonatzetik xagu bat, eta bineon sartu. Se joyan, no sé. Nola igoz ahorra? Pues, The rasp of bellows. Nola igoz ahorra? Sí, parkour. ¿Parkour? The wildfire. Debería no llega ni le lengo nada. Beware the poison glimmerdeer. no, se joyan. Epa, ahí. Pues querrá. Hala, bat gutxiago. Bat gutxiak. Opa. Hala, rebote. Rebote de élite. Joder. Nundigo, hemendik junbiakoa. Happy to die. Ya, Gero, ya. gero retiro egin. puntara. Beraino bota da zu. Opa. Ai, nahi barik. Mira. Box of ammunition over here. Luz boit. Atzetik datoz. Buah. Venga, aurrera. Latman aurrea funda. Baina, no. Hemen jausten dira. Fundaren. Atzetik. Asko gainera, Zisti, zazta, berreun, irureun, seireun, zazpireun, hamar mila, berrota hamar mila, irurogei Gehiagi. Etxai gehiagi. pico y pala ahí. Pimpa, ya está. De repente musikia akatzen da. Buah, bizitzea daukat oso bajo. Considering. Y parkour. Hemen dago kaja bat. Ole, justo posio bat. Baina, ez errezkei. Ya está. Posio hartu eto. Ose. Ez que gainera, oine Grimorio honekin. Buah, eta gainera ez da. Hemen posio, beste posio bat. Breba jekura, tipo. I'll not waste the drop. Claro, posa hemen Ba. diziari. Egongo da.
etxera, goia. Hombres bestia, ero... Skavena. Spidermanen etxera. Zaten dau, ba... Ipotxen erreinuan barruan indabela erak ere, ez? Iria. Pizti gizakia. Ez, baina pizti gizakiak esaten zeban lastok ziala bestia, hombres cabra. Baina honen, Ah, Skavenak ez dakit, hemengo lorean Think of it. There's a scryer. hasi zian gizaki moduan. Gizaki... Kontuz, asesino. Olako zeus esan zeban, ez? Zela gizaki... Zikot ikusten ezebe, nun zaete. Goian, gora, bera, parte superior. Superior, eta Baina ni goian nago, ja. Ni goian nago. Basu bakarrik, zer, gugara egitea egin dugu. Da, etorri, saiatu iesitxe. Bestela... Alcanza la cima del puente. Vale. Un sobete. Ni, Horreki gelditu da, lagena ez da zue bakarrak. Venga. Hala, baina pixkate eskoltatzen. Enbio aurrera. Antxe bukaeran, akabo. Venga, guasi. Xagu gizonak. Arratoi gizonak. Eskabernak. Eskaber zan Harry Potterriko. Eta hau ez duzu hartzen. Goddess. Jode. Horrek globadi errorre, nahiko nazkagarra. Dao, Wasn't sure Akira's name is in this bottle. Claro, gazakin edo ikusten, da. bueno, bato. Laga Baina, salto utxe. Harrapatzen baitu, ondo. Ez? Batuketa. Ostras, nun dago lanzadernea zan? Kerilean ekilda. Hemen botak nahiko lan hona etxen da, Bai, esan zeban, ez? Lehenengo bi nivela nahiko lan hona itxen zebela. Orain, nora. Baina, Beruntz, torri, ez? ona, aurrera. Ah, ostra, ni berriz beruntz. Goruntz, ezta? Galdu benez. Garbiketa, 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 garbiketa. Elkartu ziren, Jaula de ratao, bro. ratao. No llame, ez deitu, etorri ingo data. Eta zela heltzetxa posio hortara. Badator zeuze, Medical supplies. badator zeuze. Uste dut... Ja. Badao zeuze eta ez dakit non dago. Hemen dago, sendatzeko... Grab those bandages, Dory. Sendatzeko gatxarroa. Ogruak hau dozu ez zure bakrek? Uste... Mendiziak diteko, Pero, Samen hilda, ba. Jode, berri solako... Dago Ez sendatzeko dakit. gatxarro bat. A ber, igual... Healing tools if you're feeling weak. Zera, tranquilizing. zailtasun erresa dalako... Dago sendatzeko gatxarroa. Justo hilda agertzen da... Epa, hombre, Mikelo! Eskerrik asko, etxera heldu da. Baina jokoa eukiko aldu. Etorri danok ona. ni me he entrenado ya. See how they come to the slaughter. Bomba. Opa, Opa. pumba, merci, Mikelontxi. Atzetik dator. Hala. Bai. Ah, vaya puntería. Bai, bastantes. Hala, bastante.
Está inundia poston. Berri, sauna. Daddy! Over there! Kill the lot! They brought up a war fire. Daukat balai. Azkenak harrapatu esto. Ui. Rata piedra. Cago en Dios. Ez daukat balaik. Balaik ikusten baduzue. Oin bosak. Bosa baino lehen. Bueno, ez dakit. Mikelo. Ez dakit instalauta ero, bajau zinun ero, hartu zinun ero. Zeo zinun. Nik ez daukat balaik. Horren kontra. Hostia, jau zinun. Hostia, Ponte pelo negro. Ya bosera hiltzen hasiko da, hala? Ez? Buruz ez dakit nik mapa gau. Ni bez, claro. Da denboratxo bat goia zen. Instant gaming. Vuelta. Beitu. Hore badago Estandarra, horrako makinan bat. Gero prologua jolastu diagozu. No, bota inbiosta. Mesedes. Kakade. Ala, asesinua. Ala, eta zuen paria. Baten bat sendatzeko, ze uste zein dago. Neo dago pixka. Neo, pelikolo bai. Ni daukat sendatzeko etorri. Nik ere, badaukat. Ni behar dago. No? Ja, baina, Monje asesino. Sigma! Defend yourself, Alexon! Sendatu inbiana izeta hartu bat. Well, let's hope this works. Perfecto. Así que ikasten pixka katxarroak erabiltzen, pet shot. Entra en la guarida de Skarrik Spiderman Grasal. Eskerrik. Spiderman. Euskalduna. Euskalduna. Eskaben euskalduna. Eskerrik asko. Eskerrik askoren. Eskerrik eskeiben. Eskerrik Skaven. Ez dakit nondi. Ona, Eskerrik Skaven. Etxera. Strike the final blow. Glover the arm! Eskerrik Skavenen etxera heldu gara. Grimorio equipo. Zein da... Epa. Harrapatu egin da. Estandarra. Nun sare. Ya da, listo. Nun sare. Libre. Ba, hemen jende asko. Estandarra 3 eurotatik. Igual eskun aurrera, atzetik, lehenengo garbitzu atzeko. Bai. Azkaztuan ez dakit kopuru jakin bat zendan edo gelditzen basa gehiago urtetzen dien. A ber, gelditzen basa, bi aldiz tokau jau, zuri zain, eta berriz etorri. Hausia da, hau tokatzen dala, tokau itzen dala. No one wants to look your corpse around. Grab that potion. Vale, ya está. Teleport. One last league and that's the end. Un saludo. Una liga más y ya terminamos. Guardaré mi escudo y en la chimenea nos reconfortaremos. Ahora, cerveza pixentxo bat hartu. Hori ez! Ze hori ez? Zeko zue. Rubat. Ba. Barbakoa. Arratoien barbakoa. Barbacoa, dale fuego. Ai. Bizarro. Euskaraz bizarro. Me trae rata. Hori euskaratzeko nahiko lan, Trae traka. Still bloody hurts, but at least I'm not Sendatzera bleeding ahí. now. Bat orbosa. Arratoieta. Arrato... Bat orbosa, gure lagun maitea.
sendatu, As- Topera jarri. Aspaldi ez duzu esa... Skaven, todo por un sueño. Animo horrekin ez. Animo horrekin ez. Ez dao, nola ez dao. Jun piraten txatera eta igo gorutz. Eta horro hongo da. A ber, txoin, A ber. Segundo bat. Hasi baino. A ver. Amen. Orain? A ver. Hori, emon link hortan. Bai? Darktide ez. Vermintide. Vermintide bi. Hori izango da liderra. Unki hori. A ver, salto. Salto bat. Eskerrik asko. Opa, jo. Don't worry, Clutty. I'll be back. Multixak erabili. Granada. Kontuz. Fiesta. Hala. Opa, se bidaia. Ikutara. Nuntzare. Hasta. Garbiketa. Egin batzuk garbiketa eta beste batzuk asesinaketa. Ya está. Muy lindo. Hola. Venga, huye. Huye, Nora. Nundi. Huye. Ah, Nora, mendi. gora. Bai, horrez esaten da. Es que ir a ti, ahora. Bazen... Go. Escapa. Power Rangers. Kubo bat dago. Kuboak eta hartu, Tipua Kuboak, idozu lekuan. Nik ez dakit, Nora noan. Bueno... Go, hemendik izan. Power Rangers. Falta jugadores. Tartaites, Vermintide. Azkarri potx. Bermua bezala. Go, Power Rangers. Hori izan bosa, benetan. Errezegia. Pero gugan muy pros, pero lato dago. Ez dakit, gero igual... Saiatu alga igual veterano. Eta ez da gustetzen ni por el bete. Urrengo... Bueno. Urrengo... Hau ez da bukatu. Struck a blow today, and a bang was that. Ies egin dezagun, Ah, you're getting the knack of this, Dooley. Bai, hor... Buruan, bukatzen da. Bai, danok hemen gare. Ai, bukaeran gare. Salvatore, di mi amigo. Grimorio. Victory. Victory panel. Vale. Victory. Tu. Ga, muy pros. A ver. Héroes Ikotena vivos. bain da jarraitukot, baina muteako naiz dei bat egiteko, bada? A ver, caja fuerte de campes. Dados Iru. Buah, Grimorio recogido. Buah, chaval. Y Pro Player Rack. Botín de Pro Player. De soldado del infierno. Buah, chaval, Neo, te has salido, Bueno, ni me vaya. Bai, asume, Eta Arlax egin du. Paseo bat. Iesi. Ies. Yeah. Bai, baina muertes totales zu baino gehiago. Eta daño infligido be bai, o sea que a ver Bai. si izan zu. Bera ez da jolastu, baina zu. Venga. Venga. Eta Arla juninda eta oye... ez, eman indotza. Oso ondo. Vale, usted A ver. tomando escuela... Se berezi. A ver. Sun's going down.
Escucha, a Done ver. your deeds Bai, away. hemen dago zehose berezia. Grimorio berezia. Diarias. 25 enemigos. Bost txelin eman duzte. Desafioak ikusi be bai, Ze kofriak eta emate dutzen. Ya esto que te sé. Vale, oye. Y... Vale, equipo es talento. Es H. Vamos, H uste. Oh, ya daukat Sí. beste tipo batu. Daukat berserkerra. Buah, hau hartu diet. Proba biot berserkerra. A ver. Berserkerra hartu diet. Loco. A lo loco se vive mejor. Buah, qué loco. Hor desafiotan desblokeatzen di... Hori serie, gero agertzen diela hemen gazteluan ipinitxa. Olako zeo, ze? Ez que... Buah, no me mola. Ez daukat eskupetaik. Honekin ez daukat eskupetaik. Ez ja gustatzen. Ja, honekin ez ja gustatzen. Ze dauka... Bi aizkora. baina ez dauka... Arma distantziarik ez dauka. Arma a 2 manos en ambas ranuras aumenta. Olo. Curarte con un botiquín primero o brebaje. Furia de matador. Los golpes mortales cuerpo restauran salud temporalmente. Buscador de perdición. Dañar a multitud a un solo golpe. Con un arma cuerpo a cuerpo. Concede salud temporal. Máximo 5 enemigos. Curarte con un botiquín primero. Times of things actually gotten better. You will see. You will see. No mola, pero no me mola, tío. Zuek ja badaukazu beste. Nei lehenengo gustau jat. Cazador. Nei cazador. Bai. Vale, talento. Honena, talentua. Aumenta la velocidad de ataque. Recargar un arma. Reduce 2 segundos de tiempo. El poder Paladin aumenta. Aunque se queda sin munición. Pero miedo. Destructor de enemigos. Vale. Y pico y pala. A este tartu cofre, tío. A ver si tokatzen jau. Aizkora eta manporrua. Aizkora. Aizkora niñe. Zabaldiotan segitatzen. Urdin bat. Oh, bi urdin. Eta, urtejan legendario bat. Los tiros en la cabeza recargan 1 de munición. Hor zarete, Gastiak. Bai, Legendario bat toka. Legendarioa jarri biotu. Listo, deskargatzen dago. Vale, gero inbiozu nola da? No, aurretik da ona. Prologua. Pixkat esan Neoi badaki pixkat luzia bada. Ez? Neo? Ui, Joder. mute. Bai, baina, bueno, ez da asko, Baina, Looks Y- like the twin-tailed Mikel, comet's returned, Salt Mikelo. Spire. What do you make? sartu baina Discordian gare. Bizkor egiten da prologo hori, 10 minuto edo. Itxoinengo. Bichartian lato que nos ilumine con su sabiduría. bai, ni se Ah, Javi Druida. Druida. Se mocha, hola. Yermos del caos. Yermos del caos. Se ose askarra ez da. Amendik etorri izate, amen.
tipoa dago. You weren't fast. Bai, eske ez dakit, hemen Germos del Caos, nik ez dakit hori, a ber, lastok esplikatzen duzkun. Da, holako kampaina moduko batzuk, baina ez dakit ziur, espedizio batzuk. Eta hemen ez dakit dago hau, Eta gero, ez dakit, eskailerak igotzen baitxuzu dare gauzak, sala de trofeos, eta. baina hor dare gauzak, be bai, espansioa eskatzen da benak, ez dakit. Eske, hau da, oso handixa, gotorleku hau, Puerta abrir, eta dare gauza beste torre batera igotzen za. Quinto pinoa, no, Hola! I hau da, kristona, Abitu, hemen dago hori, eskarriken garezur batzuk eta beran armak edo, esango da hori. Hemen goixan hau, beiratu gora. Bate majunita. Aldatu inzate. Bai, ni bai. Cazador de amantes. Claro, orain. Eta hor dago. Hemen gora, noia ni, a ber dago, hemen goia. Hemen uste dara hiltzen dugun bosen gauza. Baina ez dakit, izango da anfitroiaren ikuspegitik edo. Ez dakit, baina hemen Eta hau da oso ondixa da, hau eskatu viajao lastoi esplikatzeko. Hemen aber gauza daren... Goixan dare, badakit darela... Olako... Hemen nago goixan. Da dago lapiko handi bat, eta bestelako... baina eskatzen dau Vientos de la Magia DLC-a. Hemen goixan, ni no, hemen behar. Bai. Eta ametxe, baina hori ez, ukibia da... Ez dakit, beste funtz. Hala, compra Vientos de la Magia. Izango da zehose crafteatzeko edo misiño kontratu moduko batzuk edo bai, da. Aizkolaria da. Euska oso handixa da, Txiskolata. How that last lot get so close to some gate? Close to the gate. Hemen dago beste gauza bat. Bueno, bitxartean saiatu beneiz... Kosmetikos. Jo, hemen errota. Errota flexa. Saiatu beneiz berriz... Bombak eta dare jasutzeko, hemen. Armak eta. Baina hemen dago tipo inventarixo eta hori. Aldatzeko tipo... Eta granate. Eta forja me bai da. Armak eta inleizket. Legendario hain leke. No ese día, apurtzeko. Zela apurtzen dira. Hola! Zer nago dana. Riz danak apurtu inditxu. Erdiak begaia. Te vas de pasar. Lagabi naiz bakarrik urdinak. Urdinak eta naranja. Hala. Dauzkat mordu gauza. A ver, fabricar objeto. Nahi dut legendario bat. Piko y pala. Piko bat nahi dut. Hola! Claro, eta sas... Baina baratija bat indozta. Nik esto nahi baratija.
Hemen itxen dira gauzak, Volver a aplicar propiedades. Mejorar objeto. Aplicar ilusión. Conversionar polvo. A ver. Chaval. Ese. A ver. Vale, sé más. Oingo risa daukatezku. Bueno, ze, ordun. Ez dakit, beste... Ingo zeu ze, nila Beste galduta mistinion nago. behar. Bai, hau, onditxa da. Ei, Mikelo. Gare Discorden. Is it me? Or are the Skaven a bit Ingo more misiñon bat, bro. vigorous than normal? I wonder if Vale. it's got anything to do Vale, with the yes. comic. Hazaña Ingo. Heroica. Evento semanal. Dificultad. Recluta. Te aguarda un desafío. Acéptalo con prontitud. Pues esta celeridad. Esa misma celeridad desaparecerá. Pai, Ingo te evento semanal. A ver se dan. Bai, a ver... Así es, Se veirá, suicida, ¿no? suicida Oh, bicho. not that. I knew that was my part since I Venga. put tusk score on the old floor. Ni balkoian, dice You Mikel. refer to walking in the I shadow hau of balkoian Sigmar dago, Chelsea. Igual hobe da, aurrera. Bera sartzen da nire igual No da, one in my village had ever seen an elf. ez? Right now, Fort Bueno, Braxton a ver, is se- about se the invadan, only ¿no? thing stopping the enemy rampaging far and wide, but it's under siege and Horpe about to fall. planskentzkurke. I Hau need lengua you san, to do ez? whatever you can to keep the bastion in Imperial hands. The main approach is likely chock full of packed sworn, but there is a secret entrance upriver. Use it and defend the fort in any way you can. Dado botin. Baten bat, tipo bat, etorria. Baina, joan da. Joan da. Eta joan da. Bai. Hartu eta irten indo. Steady pace, that's the trick. No Eta sense ze uste getting zuen, the irakurri da zuen ze ose, hau, gure artean... sense wandering in the Ezin da wilderness. separa. Eta- Threatless story will arrive when we a arrive. ver. And in Gelitu pixkat, a ber, separatzen ze Bai, gertatzen dan... hil. Bai, mina Vale, dituz. orduan, batera, jombrega, hori da... Erronka, gaurkoan. Batera jombrega beti. Así que... you've a good aim. Ba, bestela, ez dut uste oso zaila izango denik, baina bai Hemen hor ilusioz daukagu beteko erronka. pantalla, onda. Jungoa kontuz, poliki, pentsatzen pauso bakoitza. Esiko dau nik uste, baina bai nahiko... Rata explosivas. Hori berria dira. Bai, Had a shot. Here's more. hau erronka latza da. Carve them up. Smash them in. Vale, tío. Esa sabe So, yo, how old's this Braxton? Anyway, You think me a repository of knowledge of this corner of the Empire, Baden? Herriako ginuan, ez dakit, liderra ero zuzentzen, eta besteak atzetzi... mierda. I cannot Sí. be expected to know them Zinga all. Baina oso gutxi zepagoa da, ez? Baina nundik. Epa, izan da hori. Rati explosivo bat. Zen nolako. Shield forward, eyes up, and ready to feast the flying Nahiko erronka gogorra gaurkoa. Sigmar guide. Pico y pala. Nei pikua gizo. Coge.
Opa! Eso, nun zabizte? egan, Ez baina hau pixkat zaila da, pum! El pipitas... Are gainera hemen, Ah! Uf, baina pikutara juntza. Wah, ni indah nau. Imago bat sartu. Bai, el pipitas. Honek ulertzen daren mekanika, ondo... Arutzun diago. A ver, es banando. Ez zaitezte, banando... Tío. Hau ez ginoan enviare. Bestia barcoia. Hola, Nondik? que vienen los monguis. ¡Hola! Joder. Hilda nau. Wah, Y explosive. Baita ez dauka bizitzaik, Hilda nau, bai. Zengo bilatuko zeu zer Hortik etorri errazagoa. ingatik. Arutzun Vale. diga. nondik? Osa, que, claro, honek besari honak. Ala! Inda botatzen hori. Mierda. Stop fighting wounded. Ala, stop. Nora. Hortik, torri? Sigue el camino. There's only a scratch. Soon have it patched up. This Ala, battle is berriz. done. Ah, yes. Amen. No! Oh, Joder, oso gogorra da. Beste bomba eta... Amendik. Hor, etxe hortatik. Y hori ha prendido fuego, Listen, what about Hau pipitas jokalari aurreatu da. Pyromancer? You're wounded. joder. Oso... Ala. berez ez da demoden hain Eka. zaila, baina... Ala, metralleta, megabombazo. Denak hilda? Ikusi zela. Pipitas be joan da. Bala, nik ere. Hau Ala. igual... Derrota. Azteko enronka hau igual lastokin... Era pixkat Baina hau indau gitatzeko... pixka eta lo hardcore, ez? Ez ga sartu hor soluan pari. Usatzen dut hori, gero sari xabe hona izan. Bastante cómodo jolaste. Oi, daño infligido aspiré, uni. Bestia 0, 0, 0. ¿Qué lían ese? Y volver a fortaleza, Volver a la fortaleza. Volver. Venga, oin bai, guazen itxera inbiarreko. Bestela... Ez dugu aurrera egite, inoiz. Gets a body down, it does. Venga. Probatu bietu daukaten beste espata bat. Zela nahiko... Vale, aztenga acto iru. Contra el grano. Vale? Oso. Venga. Vale. Go, go, go. Usa el puente de sombras para avanzar en la historia. Bye, bye, bye. Nire Laguna da. Bye, bye, Red blood bye. raiding parties are cutting loose in the fields around Usingen. I don't need to tell you what that means for the poor bastards in their Usingen. path. You're heading to Morgensloft, biggest farm in the area.
If there are survivors, Bai, garbitu dana, hope eta there are, hi you'll bere find them held jefia, eta captive there. Do what you can. esklabo Every menos para el prisoner enemigo, freed is hacer one justicia less por slave los used o sea by que the esklabuak enemy. And askatu repay ditugu, the ezta? dead in kind, if you follow. Go, go, go. Ya me entendéis, Va a ya, ser. ya. Running Bai, around mi after ulada. Faithwise, foolish enough to get caught. Bazterriragoa. The farms are poorly Y, fortified. hau The da, dead will outnumber los the campos de living. trigo honek. This is what I signed up for. Goblin del Tesoro ezin da izan, ez? Bai, baina hil, Ua, que ze ona. Dadoa eta Potion here. rebaje kubratiboa. bai, baina justo sartu gauna eta bain barroan zeuze baldin bat zegoen, Baina I ni hemen raptorrekin kontuz, Raptorrak ez ez dago. nekixen arrato jorrek zer, Over the fence. I hau da, Olentzat. hitz egiten lehen Marco Aurelion eta, hau da, los campos de trigo ikusten dana Ah, bai, hiltzen hori denean tipua. gladiatorren Bai, ametsa. Iberiako kampua. Judgment finds Ze tipua berez nunca zoan. Taki baina pelikulan hispaniarra moduan Hispano, ezagutzen deitzen da. zuen. Baina esaten da, usala, los campos... Hala, Itzailea da hilamendi. Hortxe, Bai, arrapadosta, cebo vivo. esan dugu raptorra hemendi izi erribiliak, oza, raptorrak kalista. Tetrikoa, gaina ni txiki naiz eta ez dut ezagik. I hartua ni baino, hartua ez, honek zereala. Ez dakit hau usta dan, garia izango. Oe, Ostia, nahiko... hemen dare kaoseko gerlaria. Ikutara danak. Kaoseko gerlaria. Igual guazen arrotarun, expect trouble at that farm. hemen igual errezagoa izan ala. Kaoseko gerlariak. Etorri hona. This is not a nice way to start the morning. Go. Wet through and miserable. Hola, I hori oso gaizki sonatzen zean, Bai, Artelana. Nun dago? Atzian. Ostora. Bat gutxia. Kubu hartu duzu, ezta? Uf, All the same, good shot. buah, nire kontra JK irabazi arte, txabal. Arerio latzgarria. Arerio latzgarri. Gaztaia. Idia zabalgo gazta dago hemen. Jaso, eta jan. Idia zalbo... Gazta, goxo-goxoa. Dago hemen. We keep moving. Come on. Hala, ardagoa, Hortura joan behar. Hortura. Bomba eman tien nahi duzte. Eta ez mundi dan, hortura joateko. Bestaldetik, ez? Amendik. Piskat... Respect. Amendik sartuga eta bitxua amendik etorri da. Amendik izango da. Amendik. Ez? Zako, hemen dana... Ezin dena guztan. Txita ematen da... Momentu baten markauko dago, ez? Nore dut joan behar. The Black Stormer, that is. Bestela botaik jarraituko jau. Bai, baina bota ez You bada. hear that lively? Nik uste da hemendik, bai, beste behin Etxe hori ez da izan. Ala, joi, markauta eta gana, hemen... Hala. Potolo, lehen ez da ikusi. Bleach squash.
Ole, directamente. Pues ona, aupa equipo, gu arde best, la hostia. We are the champion, friend. Scaber buru zoia. Scaber gure laguna. Egunero da biste jolasean. Motorra toian. Marteko xagua. Bai, Mickey Mouse. Gainera oin Disney egun urte, hostia. Vale. A ver si os regalatzen da, Wasn't what it means to mess with us. Bai, regalao. Hori saltzen ipini, bai. kontuz berde dune. Hostia, a ver, ondo... Hilda I ya. have found ammunition. Ibilia saltoka, gora bera. Gora betizu. Gora eta gora beti, agonan lapurti. Pasen hortura. Holtzfruteko hortura. Guazen guztio patera. Pozoia hartzera. Hemen dare posiñoak, Torre. Quintopino saete. Bai, aurrera bota da. Bai, Hemen bat, oste? Ataka Hemen bat, hor jende. Ostras, jendia datorren. Baina asko. Kasu Quintopino eta ni hemen bakarri. Hola, así. Get lively. Keep to the road. My ammunition is spent. Nire pata handiarekin. Terminator xago puskera. Ana. Time to melee action. Sartu nire gana. Sartu daitez. Arrato inmadarika. Torriona katutxo. Hemen Kontu pozio. sartzen. Horrega jekuratik ustrasen bat. Konturatu eta... Atzetik. Sartu hemen nire super behelan jonta. Scaber! Harry Potter nun dago Scaber. Hemen Skylera. Keep from wasting those dwarves. I was in pain, wasn't I? Oh, there's so much. Hemen hortu ontara. Ala burua pikutara. Haundi bat data. Nun. The promise of apple brandy and sweet ale. Another chaos warrior has returned. Ala. Txerritxu, Ala, kaixo nire laguna. Zarma. Txerri laguna. Guazen guztiok batera. Txerriak abatzera. Hemen barru. Izan da hori. Guazen. Hemen jende asko dago, Aupa Igual isiltasuna. Zenbat txerri. Han bomba fetido bat. Bomba fetido bat hartuz. Hola, zela gertu dira honek hainbeste de repente. Baina honek ez eren lehen, Hala bai. Listen, blind over. Does our path not lead through the barn? Horra jonbida eskultura. Hemen So much for the ez dakit, baina hemen hau zabaldu baten bat urtengo da ondixo Bai, hortik, encuentra la clave. Bai, Futuro man. Blight storm is gone.
Zegoen hemen barruan, potoloman. Hemen dara gil. Healing supplies at my position. Vale, hemen barruan ez dago esebe, Barruan. Hemen, Baina hau saldo bio. guatxa. Ostra, abominazio bat. Troll biliotar bat. Arlozten duten burura tiro ditu. Hain gora da. Hola! Ez dut ez ikusten, tio. Zoratuta dala. Ostia, baina nun dago? Han goixan. Bai, baina nola? Gaurra igual da? Horre erretzen dago, That's a leech. Joder. Bai, Tipo abilla. dago. Always works, that. Ala, vomitona. Bota man, todo con su... Hit it again before he recovers. Ya está. Benetan, Ikusi, tripan dauka ahoa. benetan etxai zatarra gaurkoa, tokatu dena. Batarra. I can Dutzen continue dut oin, findings home. Hemen ze zeukan. Sagardote ditxe dana. Joi. Tipua, zikina, tio. Hostie. %10 descargado bakarri. Arraro. Arra, ez dakit, temendizia... Esto ese... Han? Ez dakit, nola... Uste hemendik Hala. izango da. Hostiako. Terreno del barriza. Uste hemendik izango da. Horti da, ez? Bai, Ez du, oin, Wire vengeance. beste baserrira heldu biaga, ez dakit ziotun bada. Bai. Horti da, ez? Ja, helduga da no gero. Etxoin pixkat, Bai, ni hemen nago, ten naiz... Erditik. Hori. Night storm Bat. These are peak times. Zein horti da. Bai, Hala, ni telefono. du. You don't need to worry about me. I'm in this to the end. Good. You restore my faith. Ditxu etxe. As long as there are men like you and I, the Empire will never fall. Latman sare ala ez? Latman izan da. Bai. Ditu da, baina oin ez da bile. Guazen, guztiok batera. Amendik. Bugger! Out of ammunition! Ez dut zebe ikusten, tio, super txikixa da anilloa. Guztiok batera. Guazen. That's a good Caravana. gummy, Dory. Buah, salto. Hemen barril bat, sendatzeko. Ha! One less leech. Buah, tipua esen hundik agertu jatzu, Atzetik gara. Liburuik ez da aurkitu, ez? Caution Dau here. posio. I can't vouch for Harrapatu. taste. Dead strangler. Oh. Bloody Norans in there. Horri ez jo, bestela hilingo.
Like small. Ah, Why are you shooting me, Grimke? joder. Zabizte. Eta mago hori nondik agertu dek. Zein sartu da, ba. Lehen esan kazadora, zein da magoa? Some miles. Still, nearly to Morgan's. Lehen esan eiztari zean, magoa zein da? Ah, Katu! Katu sartu da gure partidera. Kaixo, Katu. Baina gare Discorden gare. Katu, tío. Kaixo, Es que ez gare kaso zitzen. Katu sartu da, esan, kaixo, Katu hori. Bai. I love you, Katu. Ni kaso ez deuen. Hala! Chaos Warrior Go, inside. go, go! Hala. Oso ondia bai, baina. Discorden gaude. Discorden, bai. Orde, bai. Discordera invitatzik bai, baina ez da ikatzek nahi duzun. Ba, eta zu beraino. Gutxi falta hartzeko... There's only a scratch. Oh. Ara heldu biega, Chaos Warrior. Epa, joder. Salbatu bio esklaguak. Txoin, zela zan menua ateratzeko. Ez que ez dakit Discordera nahi da ben etorri ala ez. Granada bota arabera. Sua da eta. Bueno. Hori, bota horra. Kotos. Perfecto. Txintxiteta daukazu nire lagun maitera. ¿Dónde estará mi carro? Hor dago sendatzekua, hor behian, ez da izela zabizten.
Chaval. Go, go, go. Ez dira bukatzen. Ufa. Nahiko intenso gauzia hon, Nahiko intenso. Gare isili, konzentrauta. Gure bizitza bukatuko den zain. Haunek salbabia dira. Aserradero barruan daren laura. Beka. Go, go, go. Bajao. Gora. Zela igotzen da gora, Amendik, dar eskaira bat. Nik askatu jo intzu. Hala, askatuta. Beste batzuk be. Torre, ez dakiz edaun esata. Txon, oso intenso dago gauza. Bate más hartu da, urte nina. Zeu ze dago, deitzen. Deitzen. Txon, oleada hau bukatu da. Chaval. Dola leku danetan. Soramen. Yes, envío, venga. What's up? Hey, is it now? Tío, baina. Venga, guazen. Zein dagoan bukaeran? Jaga. Nun daukatu. Katu dago gurekin azarretuta. Opa, listo. Go. Vale, baina ber itxetan. Intenso, bukaeri hau, Bai. Hostia, No, esan tabulador. Shift san tabulador. Bai. Has invitado a Katuna a un chat de grupo, Es que, a ver, Katuri, nik ez daukat zu... A ver, Katuri idatzingo jat. Bestela... Katu, opa ahí. A ver. Discord. Gamer hauntxeakoa.
Ez, baina gamer hauntxekoa bai, baina... Katu... Zela gehitzen jandik. Invitado. A ver, soitxo doztan, a ver. A ver, katu gehituko dugu. Azkenen partida honetan. Eta nire eruz ireki dozu iztimeko ahotxata. Ez to bireki, ez? Ez gazi. Ez gare, Iniciar chat, ez gai, hasi. A ver, Discorden nik ez dakit zela dan, bera. A ver, gamer hauntxa, ni ez daukat gamer hauntxako chatik. Ze, jungo ga bestela danok Steameko chatera? Ekipo? Berdin da, bai. Bai, venga, dano barrura. Bai, baduzue. Venga, va. Vale, venga, guasi. Hala. Ni sartu naixa, A ver, nola... Lato. Trust is an expensive commodity. A ver, zuri emagotzu Nola. You have, but it is not what you give that concerns me, Fuegonasus, Oin but entzute what you doztazu? yearn for. Yearn for? I fear you are a slave to your flames, rather ver, than the oin. reverse. Nien You, bai. I might trust, but only a simpleton trusts a raging fire. I. Neo, A ver, nola da. chat de voz. Bestea. Eukiko zu... Deitxu ingotzu. Ah, ya está. Katu! Bai. Oin bai. Joei. Entzutez tazu parkatu da, zelako embajadia. Jo, embajadea, de repente. I, gu, elfia zeukon gurekin zeitzen da mago bat gurekin. Bakarrik, etxon, Discord edo kenduko dut, ze ja ez dakit zuen Twitcha edo Twitcha behirekita dekot reverberazioa. Joei. Estela, a ver, Discorden gare, baina gare gure txat lehenguzuen txatien, baina nahi gozu inbita bineke. Keba. Bai, baina ez oratu nahikoa hain dugu, listo, parkatu. Ez que Arlak da hor, zoru pare. Ah, vale, ya está, Neo, A ver. Bai, Katu be bai. Falta da Arlak da hola, ez dakit, galduta hortziziar. Bueno, sartzen danean sartzeko ez da, eta ez da. Invita bingo jo, a ver, lasto ez. Ez que, karo. Oin lato... Bestela banoa, lau egon basari ja, ez naz konturatu, ipintzen dazten 3, orduan sartu inaz, baina lau basari kanpora noa, beste lehenguzu bat. Ah, vale. Ez, gare gu iruro, bueno, zurekin kontauta, gero dao Arlak. Baina... Telefono... Baina Arlak... Lato gure filosofo jauna. Baina, karo, junda hor ez da inora. Ez eukio kriston moskeba, esan dut, ostia, ez tazte aktibetan hauskotxata estimekoa lehengunien hemendik egon ziren, ez dakiz zer. Orduan ireki dut Twitcha, entzuteko zueri. Eta entzuten notzuen, eta ja ez dut jakin estimekoa ja ireki dan,
Twitchekoa zan, gero Discord ireki da pentsat, Discord konektatu, ze hostia, 3 txatetik aldi beren ezin da izan, jo. En fin. A lo loco. Arriesga bisa eta ya está. Susto eman beharrian, egon zazu asustauta. Y venga, Lato, nun nabil. Bueno, bestela guazen, A ver, ni ya. A ver si toka jaten, jokuen. Vale. Lato dago hemen, baina ez da dago nala ez. Vale, zabalduko nik kofretxu, Ze bat gehiago tokatzen jau, eta ja bukatzen dugu gaurkoz. Bat bukau ala ez. Laro eta sortzikoa, laro eta iru. Ez que niokan laro eta saspiko legendario bat. Daukal legendariko. Legendariko barriesta daukal. Barket, amuletu da behar. Txena daukal. Hala. Vale. Latman gurekin aldao. A ver, Discord. Dauka dana kenduta. Bestela momentu baten bestela urte. Bueno, guazen emutera, bestela no avanzamos. Vale, misioa. Azken misioa gaurkoz. Hau izango da, Imperio en Llamas. Imperio en Llamas, zukatu. Honek jadanakin dauzkazu, gu ordenian gara ditzen. Acto 2, Orte 3, Misión 2. Niri hau joko pilo bat gustatzen jaten, erosi naben, eta lehenengo asko jolazan da hau ez naben ikutu. Eta pasadan urteko sasoi honetan, egon zan eksperientzia bikoitza ez dakiz zer, eta sartu nintzen asako 3 urte berandu hau, eta egin dituen banan, zuk esan duzuna. Hori bai, baina bakoitza baten bakarrik, Honek hau ez dut grindeatu, Osa, esan dut paso. Batean, joku normal bat izango bazan moduen. Baina egia da, azkenengoan asko guzti jaten eta bai jolastu naben apurtxo bat gehiago. Orduan badekotez arma batzuk eta hola. Bueno. Es que hemen lasto da super... hemen historiadoria, ero... Ez dakigu, porque... La hostia. Jugar, manjaten. Venga, va. Lato dago, baina ez dago. Malator. Lato dago. Vale, Lato entzuten zare, supongo. But there's still a job to do there. O sea que The Rockbloods are using the Baron's Manor as a etortzen bada storehouse juteko for all their ill-gotten estimeko gains. txatera. It's filled with foodstocks and supplies, Emanjat and I want you inbitatzi. to Emanjat blow it up. invitazioa, baina They ez won't dakit. like that, I'll tell you. Usto bai. Use the black powder from a nearby mining emporium, but hurry up. There's a fat bunch of them marching on Usingen to claim their loot. Eta gero dago Mikeloi be emango jati. Eta hola ja aurrengo egunerako edo zer gauza. Eta hola Mikero hauke sea txatian baldin badago sartzeko eta de txatxara egongoa. Vale. Venga, barrura. Hostia, hiltzen zarete gauza. Arlak esku batekin dago, Kora eta aurrera eta ez da disparatzen. Gau esaten bai, kariño. Bai. Asko maite zaitu. Bai. Txoin xagu batzuk akaude. Gu hau deskubri dugu, ez dakize, sartu ganduna jolastera, ikatu. Ez dakiz. Ni Warhammer salien azelako, baina, bueno. Bai, zu lasto moduan, Bai. Gugare zain... Segi. Lehenengoari, bermintide lehenengoari monotxon kriston egurra. Gero neri gitzitxo hau. Ja, bai, ez dut hasi. Geiza unaz fantasia, geiza guztia fantasia, baina lauka, bebai, berrogeika, probe behar da. Ez que gu, bebai esan genezake, Arlak dagoela bere ordenaria
leku batzuk ezin dizun jolastu. Ez da juten, orduan gare hau deskubridu, nahi barik, ez da lastok esan zeban, probatzeko guk eta hola, danon artean eta bera sartzeko, eta ikusi ginoan eta instant gamingen zebala 3 eurotan, eta esan ginoan, bueno, amortizauko. Baiz, bandeletan egonda, nik izen be, hartu neban horregaitik neukon erositzen, neure 15 euroak edo ez dakizen bat arrain dute, baina egon zan bandel baten, eta iaia DLC guztizek erosine bazen, da zanean, venga, eman gotzago. Ganera egon zan pilo bat jente jolasten, eta esperientzia dobli, orden pasadan urteko azaroan edo izen da. 3 urte hor geldi eta gero kaina. Bai, hori izan, incentibatzeko, danak behar izan. Bai. Batez ere, hilabete beranduago Darktide atara ebenez, esan bien, venga, azkenengo txampa. Saldu aldena eta merketu. Darktide, jolatu, nik eta lastok eman hau. Bastante. Nivel tope igone bat, uste, eta hogeta marrean guzti esan. Ez da izan, baina igone bat, eta ondo, Eta zelako orekadeko eraso fisiko eta tiroen arteko oreka berdina da, edo tiro gehiago. Ez, tiro gutxi. Bai. Se gastatzen dira balak, la hostia, Ni lehenengo aldizko gatzen eman bat jokotan, ze hau izan zan talenton, hartzia. Eta lastok esan zuten, jolastuko eta hasi ginen jolasten eta txulo, baina, karo, hola deskubridu dut olako jokuak, lehen igual ez neban jolastuko olako jokuak, baina jendiakin jolastuko. Nik bere sasoien enaben asko ikutu, bai esaten dabe Left 4 Deadetik datozela eredu hau, ez dakit. Hori pendiente be, baina lehenengo hau pasau bio akto danak eta deleziak dauzkogunak, zebatzuk doain gidare estilko. Egunen baten koinziditzen badugu, ostalariak eduki eskero, ez da ordaindu behar. Osa, hori deko ona. Zuetariko batek erosten badauz, danak aldabe. Batera zauzen bitartean, bai. Hori deleziena? Bai, joko hauetan erabaki hori hartu zuten. Nik adibidez, dana deko, dana, azkenengoan erosio, dana, osea. Egunen, bai, nahi bauzue. Bai. Bai. Eta gero nahi bauzue. Bai, igual. Bai, ikustu. Dator, berde bat. Berde bat dator. Socorro. Nundar, jendia. Hau mapa handitxe da, Hemen kaldu egin lasai, Man, todo por una rata. Notatzen da, gero zeta saio bada hola. Nunca viste. Han bat, kaoseko gerlari bat dator. Hemen dago kofre bat, ez dago esebe kofrean. Nondi jubida? Hor dago arratoi izena, ero eskaberrik bat. Betik ez da. Jauzi da. Ez hemen zarete. Oso ondo. Katuman. Hear that? The
Claro, honexe hauek ikusten dare pantailan, eta claro, zoratik. Betu. Oh, zoramena. Hold on, I'm drinking. Skaven, Northlanders, cowards all! Liburuik ez dozu aurkitzen. Dark and foggy. Bah. Nik hori artea. Ravage art, hori nik inglesez jolazten dut, ez dakit gaztelania zelan dan horrek arte esatitxoa. Bai, arte esatitxua dira, ez da izan. Papiru. Hori. Stairs go up. Baten bat bizitzailea da. I spy our destination. Hau hartuko dut. Emoten badutxasue teklari, Tarragona, Bai, indikabitxea. marketan dago, usten dut. Bai, zuaren hartu. Joder. Nun zaizte? Hemen trifulka da. Disco festa. Ixa, harrapago ezta, empaladoria. Empaladorea, gure gainean de... That better, Bardin? Almost better, Venga. Sharon. Can't Listen. abide niggles. Well, you wish you had. Empaladorea. Crack his skull open. Bado liburu ikor, eso es. Cago en la reina ahí. Gero ez dakit hori esan duzuna liburuena. Tomoak tire, baina grimorioak egitea askoz gatzagoa da, badakizu hori movida hori, ez da? Ez da itetorri izan, lengo partida, lehengo aurretik, lehengua, jolastu duna, Grimorio eta aurkitu dugula. Eta, tio, bizitza gutxia... Bai. Eta hartzen mauzuz bide diru grimorioia, ai ama. Ez du parkatza. Ba, justo bosan pantalla, jau Grimorio aurkitu duna. Baina bosa oso erreza. Ero horrok oso errezin dugu, ero errezin dugu. Oso errezin dugu igual. Hala, Neo, ze, Neri botatzen zu, hala? Oh, justo muerte. Egin dugu. Autosuicide squad. Listen, warpath. Bizitzia hemen, era. Weapons up! Boy, Brought enough! This will be easy! I've seen scores die in a single burst of blood! Kill that guy! Dale. Tú rodeado, ¿sabes? Pues tengo ya tiro que su jota rodeado. Hala. Suaren jainkosa ez da ingo, Suaren. Ostia, azkenean, ni neu errenaz, neure buruari. Panoia, no? Bajako. Bai, hala, venga, gu salbatzen eta zu bomba botatzen, hori, Hala, venga, power. Misillak eta baina horrean. Ze hori, supositorioa. Misillak. Go, go, go. Neo, venga. Va. Amendi. Inicio. Escupeta. Don't lose heart, Dory! We'll take them! Kupelak topatu behar dira.
barri, baina nola. Amen. Eso es. Barrilla, hartu. Bat falta da. Eso es. No falta, ya está, Coge barril, baina hemen behin. Hartu bat. Gaztailuan. Ikiatzen balo. Etorri. A ver, baten bat hor. Neo. Bi, hau. Jode. Hostia, non? Coge barril, Oin non agertu da, horrago kupela. Hango ya. Jode. Amen, ni banoia ni. That's better. Escopeta. Banoia. Banoa. No. Ametz betean. Ya está. Prende el carro. Venga, sumar. A shame to see the grain destroyed, but better that than have it feed our foe. Raulzeta. Ananan. Horror, torpedo. Etorri hona. Nondik. Neo. Nondik. Sua. Zo. Su etxetik. Esa. Ez. Lato da. Latman da. Latman Ez, hor dago geldi. Claro. Geldi dago hor. Pagoaz, pega. Bagoaz. Ui, insensato. Nondik. I hope it's not spoiled. Latman. Todo por un sueño. Pato, non baitzik. Strike on Sigma and Town. Bueno, kaixo, baiketa, telefonozko baiketa izan dut. Vale, Nondik da. Latman, gare estimen. A ver, Dut. vale, a ver. Esperen jokua zabalik, Zan nora. veis, Gado egin naiz. Tabulador, shift. bai, unirse, Eta emon, aceptar. unirse a chat de grupo. Hori da. Bai, Aceptar. a ver, bai, Bai. esaidazu hor barruan nagon, ze, Bai, baina Discord kendu biot. Discord muteatze. vale, Oin bai, a ber, itzegi. Latman. Ostras! Trola. Muin viajatzu behian. Kontuz trolagaz, osatu iten da. Latman, emun behian. Latman. Bueno, kokura noia, Celestela. Goixan nao. Garbitxuko zuet pixkat. Zuet hil trola. Eka, nola duzan. Hostia, Banoia. erdiak kabeta dago ya, Gitxe falta jako.
Osatzen espada, Hasta hilda. oso ondo. Buah, baina oinik hildas. Ah, Ulti. Latman. Latman. Ah, vale. Bai, eske mengo txatetik ez naiz goratzen nindoten inoiz, eta neguan idatzizkoan bakarrek. Bai, baina ez Baina majatzu ja, zer estimetik on. Bai, ja. itxi indot disko. Bai, eske ez neban asmatzen ondo. Eske ni Discord jarri eta bai. Bi eskapa oin biga. Ez baina haitzik dakit, aldatu eh? dugu ona, edo... Nire rus. Kaixo, gabon, Kaixo, gabon. Zaitxetar jokuan, baina neguan hori... baiketa telefonikoa izan dut. Latman, uste dut alkorezo ya. Bai, galduta nago, Erretako etxetik. Erretako etxetik, eskerretik, uste dut. Eta hortik hiri Ba. bat gaitzetzen. Bakit gaizki nabilela ez da erako etxairik. Mansión de Barón Franke? Bai. Zu segi guri, igu ja bukatzen gara. Ja, bukatu da, ez txeko bakarrik, vale. A ber, ez dakit, nondi dan. Hortik. Ja heltzen gare, lasa. Ja hor geldi. Bai. Bueno, bai, hori, Ezta. zuek heltzen basaten nire teleportingot segurezki, ez? Se supone. Zu segi. Segi du. Ez que gero amak be... Zain. Amak be lan bat biadu dozta eta dana ba... Enreda benda. Sototik? Zesta? O bai? Tuneletatik? Soto batetik? Txietatik. 30 segundutan amaituko omen da jokue, 3 bagauz. 35. Jode, ba, ni... Ziro galduta sartu nahi zor sotano baten. Lato, zu esto. Bai. Pentsatu. Zure... Amabos, amar. Aukera bat da, ez? Igual hau... Zure aukerak galderakin zure buruari. Eta... Hori, bai. Nora narama... bai, ez da. Listo. Bueno, garaipena. Listo. Bai, Gaurko partida kaotikoa. kaotikoa, hori. Bueno, gainera, justo, bukatu da partida 12. Bai, ni arlo nau. Bai. Itxu gora, bera. Vale. Osea, sauzi ja 3. aktoan, ez da? 3. aktoko... Bai, Itxu. hirugarren akto, bigarren mapa. Vale. Esan genezake. Bai. Bueno, ba, gaztiak. Zepalez. Bueno, hemen agurtu Uf. dugu gaurko programa. Gure Bai. nola izan da, Marco Aurelioren zakizunarekin jokatutako mapak izango ziren. Bai, gainera... Gure gladiadorak Bai, eta... ibili dira. Hor, lotu ditugu... hori, pentsakera estoikoa, zinema epikoarekin, eta... Eta dana, eta xagurik existitzen ez den mundu batekin. Sí, eta flash itxida, bai. Bueno, gazia, ba, eskerrik asko Neo, eskerrik asko Lato, eta eskerrik asko Katu, azken momentuko sorpresa izan dena. Pixka liau dozkuna hola... Parkatu. Baina, bueno, Lato joan da hortiziar beha galduta, eta... dana nerako etorri da. Bueno, Kastiak eskerrik asko, eta hurrengoan gehiago. Gabon ikusle